zahartze aktiboa eta osasuntzua lortzea. Hau da, zahartzeari buruzko ikerketa Zentro Nazionalak duen helburua. Gaur, aurrera eramateko protokoloa sinatua izan da. Zientzia eta Teknologia Ministerio eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetzaren hitzarmena. Zentroak Euskadi zahartze arloko ikerketan, zientzian, teknologian eta berrikuntzan nazioarteko erreferente bihurtuko du. Euskadi zaharraren laguntzan atzindaria da. Arlo honetan egiten den ikerkuntzan ere bai, zentro teknologiko, enpresa eta administrazioak batera lan egiten jarri ditugu. Eta laster, zahartzearen ikerkuntza zentroa martxan izango da. Lehen mailako ikerlariekin munduan erreferentzia izango den zentroa dugu hau. Teknika berriak eta politika berriak bilatu ditu gure sistemaren iraunkortasuna bermatzeko. Zentroa Donostian kokatuko da, leku zehatza erabaki behar da oraindik. Honetarako Donostiako udalerekin dagoeneko lan egiten ari da.